ez dugu lertzen, oraindik lanbide garapenarena ordaindu gabe egotea, Sagardui berak medio guztiak ireki zituenean, otsaileko lan usteen gremen bezperetan, esanez, 300 milioi jarriko zituela lanbide garapena ordaintzeko. Gogoan dut otsailean, grebak deitu zirenean, Sagardui berak, osasun sailburuak berak, nola ze titularrekin ireki zituen komunikabide guztiak. 300 milioi jarriko zirela, eta lanbide garapena ordainduko zela. Baina nun geratu da? Nun geratu da osasun sailburuaren hitza? Zertara etorri zen iragarpen hori, oraindik bete gabe eta ordaindu gabe dagoenean? Non dago dirua? Gainera aurreko astean, Azpiazu atera zen, esatera, 2021 urtean 600 milioi inguru aurreztu zirela. Hori esan zuen. Orduan, kontua da, aurrezten dabil gobernua, Osakidetzan, osasun publikoan konpromisoak bete gabe dituenean, dauden gabezi guztiekin,